Arnas aparatuaren funtzionamentua, airean dagoen oxigenoa hartu eta zeluletako errekuntzaren ostean anhidrido karbonikoa kanporatzea da. Aire hori arnasbideen barna sartzen da gure gorputzean. Sudurretik hartzen dugun airea berotu, hezetu eta garbitu ondoren, faringea, laringea, trakea eta bronkioak zeharkatuz, biriketara iristen da. Bronkioloen bukaeran dauden albeoloetan, gertatzen da gas trukaketa. Anhidrido karbonikoa kanporatu egiten da putz egitean. Diafragma biriken azpian daukagun giharra da. Honek beraka egitean, birikek puzteko lekua lortzen dute. Eta gorantz egitean, uzkurtu eta hustu egingo dira.